Gazte egonaldiak 2014. Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua. Musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Toma bat, udaletxea. Kaixo gazteak, Arantzan topatzen gara. Hemen kokatuko dira aurten ere gazte egonaldiak. Arantza, Nafarroako iparraldean bortzirietan kokatua dago. Eta 600 biztanle dauzka. Prest herria ezagutzeko, oazen. Astebetean hainbat ekintza egingo ditugu. 100 jolas. Txarraren bila. Argazki rallia. Lindapa! Mundua doa korrika, euskararen herrietan. Kariketan korrika. Menditzangoa. Zine gala. Eta kontzertuak. Igantziko igerilekutan gaude momentu honetan. Orain euria barra ari duen arren, uztailean eguzki aterako da eta hona etortzeko parada izango dugu. Asmoz gainezka dauzkat, da beste honen letra paper zati batean, ez dut oroimen honik. Baina non zaude. Arantzako aterpe izango da gure etxea astebetean. Oazen aterpea ezagutzera. Torri! Kantau besterik ez dut, gutxiegi ezer eskatzeko. Orain arte engainatu zaitut, gehiegi daukat estaltzeko. Ezagutzen duzue Gaztezulo aldizkaria? Ez baduzu ezagutzen, aurten egonaldietan ezagutzeko aukera izango duzue. Beraiekin egin dugun hitzarmenari esker, aurten egonaldietara matrikulatzen zareten guztioi, 2 hilabetez zehar Gaztezulo aldizkaria dohainik jasoko duzue etxean. Eta horretaz gain, egonaldietan bertan Gaztetxulo txokoa edukiko duzue, bertan Gaztezulo guztiak irakurri ahal izateko, eta horretaz gain, beraien bizita izango dugu, aldizkaria zer den eta aldizkari bat nola egiten den azaltzeko. Animatu zaitezte. Torri Arantzara. Bueno, animatu eta Torri Arantzara. Ederki pasatuko duzu, ziur. Torri Arantzara. Ongi pasatuko zuen. Mira ze gauzo da kontratu egiten zuen, txiko patea, txitsi pelotak, oso onak, bela bian eragia, horretak berrituak, dena etxera indakoa, oia etxera indakoa, eta hola. Torri animatu, gaztiak. Gazte Arantzara, hoixen, ongi pasatzera, torri. 5, 4, 3 grabatzen. Venga, prez, Etorri Arantzara! Nire uste, etorri Arantzara. Daukat estaltzeko.